Gaur ekainak 16 hasi da funtzionatzen Baztango garbigune berria Iruritan, herritarren hondakin bereixiak eta volumen handikoak bereizteko aukera emanen duena. Baztango udalak sustatu du proiektu hau eta Nafarroko Gobernuak eta MRR funtsak finantzatu dute. 700.000 euro baino gehiagoko inbertsioarekin. Zehazki, Nafarroko hondakinen partzuergoak 142 ordaindu du, Nafarroko hondakinen funtsek 128 eta transizio ekologikorako eta erronka demografikorako ministerioaren funtsek 123. Pasaden astean inauguratu zuten garbigunea eta ekitaldian parte hartu zuten Mariano Iribarren Baztango alkateordea, Jose Maria Ierdi landagarapen eta ingurumen kontseilaria eta Fernando Mendoza hondakin partzuergoko gerenteak. Horrez gain, bertan izan ziren Baztango zinpeko alkateak, udaleko hautetsiak, zenbait mankomunitateko lehendakari eta teknikariak eta gobernuko ordezkariak. Birziklapen lan horretan edo, gauzak askoz ere erresago egiteko modu bat. Azkenean ordutegi bat izan behar dugu, nahiko ordutegi zabala, goiz eta txaldez, larun bat goizetan ere 15 segunetatik behin, eta, dena ongi sailkatzeko modu egoki bat izan daitekela, eta herritarrei zailtasun handiak sortu gabe. Aurrezkoaren ondotik zinta mozteko ekitaldi simboliko egin zuten eta Miren Meoki Baztango hondakinen teknikariaren eskutik instalazioak bisitatzeko aukera izan zuten. Badugu infrastruktura bat orai, jendeak nahi duenean bere voluminosoa, bere hondakin voluminosoak eta hondakin bereziek ekarri ahal izeteko, atenditu egonen den infrastruktura bat, eta nik uste dut honek aukera emanen dakun gure birziklapen tasak handitzeko, biltzen dugun kantidadea handitzeko eta biltzen dugun hoi ahalik eta hobekien beresi eta berrerabiltzeko baita ere. Herritarrei zer mezu bidaliko zenieke? Herritarrei eran behar diet hemen dutela egitura berri hau, lan handia suposatu den egitura bat dela eta denen artean saiatu behar garela ongi mantentzen. Hemen egonen garela traste handi horiek biltzeko, hondakin berezi horiek biltzeko eta favorez kontenedore puntuetan ez uzteko eta favorez udaleko bideak ez diren, edo udalak eskaintzen dituen bideak ez diren bertzein hori ez mateko. Horrek arazoak sortzen dazkiguleko. Garbigune hau irekita egonen da astelehen, astearte eta hortzegunetan eta ekainaren 28tik aintzinera txandaka larun batean bai eta hurrengoan ez. Astelehen eta asteartetan goizeko 8tik ordubitara arituko dira eta hortzegunetan 12:30tik 7:30 eta larun batetan 8tik ordu bat aterditara. Udaleko langile kudeatuko dute garbigunea eta etxeko hondakin bereziak, volumen handikoak eta gailu elektriko eta elektronikoetako hondakinak bilduko dituzte. Bertzen artean, nabarmendu dutenez, hondakin horiek zailenak dira behar bezala kudeatzeko. Hortaz, garbigunea etxeko eta antzeko hondakin bereziak biltzeko zentro selektibo gisa jarri da herritarren eskura. Birziklatu, berrerabili edota balioztatu daitezken materialak uzteko aukera izan dezaten.